Gure ikastola betiko ikastola da. Konfiantzan oinarritzen da gure hezkuntza. Betikon euskaraz bizi gara. Ikastolara sartzen garenean, gure irakasleek jasotzen gaituzte. Eta badakit jolasteko eta ikasteko ordua dela. Eraikiz, saltoka, korrika, gora eta bera ibiltzen gara. Eginez ikasten dugu, jolastuz ikasten dugu, manipulatuz ikasten dugu. Egunero, erronka ezberdinak izaten ditugu. Erabiltzen dugun materiala Euskal Herriko ikastoletan sortutakoa da. Ikastola naturgune batean kokatuta dago. Artatxa eta Pinosolo parkeak ditugu parean. Gure patioak belarrez inguratuta daude. Zuhaitzetan etxolak egiten ditugu, eta mendian ibiltzen gara. Oso gustuko dugu patiora irtetea. Gelan jolasteko eta ikasteko txoko ugari ditugu. Hizkuntza txokoa, mate txokoa. Bertan, gelakide bakoitzaren erritmoa errespetatzen da. Irakasleak gure bidelagunak dira, eta autonomia garatzen laguntzen digute. Bazkaltzeko ordua da. Gaur, Nikoleren amak bere ortuko barazkiak ekarri ditu. Jantokira hurbildu gara gure sukaldariek egunean prestatzen dutena jakera. Zelako usain gozoa dagoen. Batzuk barru, ikastolatik irtetzen naizenean, euskaraz bizi nahiko nuke. Nire buruarengan konfiantza izan, nire erabakiak hartu eta gure herria eta ingurua zaindu. Bazatoz?